txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Robert, zein da zure uretako animali gogokoena? Hiruetako animali gogokoena mantarraiak dira. Jakin nahi duzu gehiago mantarraiei buruz? Bai, nahi du jakin gehiago mantarraiei buruz. Sorte dakazu hemen daukagu espertu batzuk eta deitzen dira, Udane. Aimar, Maren eta Aiman. Kaixo, ni Aimar naiz, mantarreineri buruzko galderak egingo ditut. Eta nire alboan, Udane eta Aiman daude, hauek nire galderei erantzuten, ahal eginduko dira. Zenbat urte bizi aldira mantarraiak? 50 urte bizi aldira, gutxi gora bera. Zer jaten dute mantarraiak? Mantarraiak plaktona eta krila jaten dute. Zenbat neurtzen dute mantarraiak? Mantarraiak 2 metro neurtzen dute. Zenbateko abiadura egiten dute igeri mantarraia batek? 11 kilometroko abiadurara heldu daitezke. Non bizi dira mantarraiak? Mantarraiak mundu osoko itsaso epeletan daude. Zelako luzera daukate? 5 metro inguruko luzera daukate. Non daukate haien ahoa? Ahoa buruaren azpian daukate. Zelako familiakoa da? Miliobatidoe familiako itsasarraina da. Zenbat pisatzen du mantarraia batek? Mantarraia batek 1600 kilo pisatzen dute. Zenbat mantarraia hiltzen dira urte batean? Gutxi gora bera 5000 mantarrain hiltzen dira. Zer gertatzen da mantarraia batek ziztatzen badizu? Zikopea eta botakaz egiteko gogoaz gain beste sintoma desberdin ere eduki daitezke. Nolakoak dira mantarraiak? Haien azala leguna da eta buztanak arantxa bat dirudi. Espero dugu zure gustokoa izatea. Agur! Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Hau txiki! Kueto prest, podcasten!